Tú cuéntamelo todo del principio hasta el fin. Jofe Igotz Mendez da, 23 urteko gaztea, imaz, musika egiten duna, tipo pasionala, frikia, tipo normal bat da. Gure ekarpena kalitatea eta seriotasun puntu handia. Aldugun mailan, karo, ez gea desaberatsak, ez dakau ni baditut 2 euro kontuan, oraintxe bertan, artea gustuko dugu, sinema gustuko dugu eta hori islatzen da guztiz gure kreazio guztietan, ez bakarrik irudian, gure letretan eta gure musikan ere. Lehendakari niretzat proiektu potente baten hasiera suposatu du. Benetan serio gatozela. Deklaración de intenciones, guztiz. Nire etxean betidanik kontsumitu izan da musika, nire gurasoek asko baina asko, nire aita ni bezain frikia da, eta musika pilo bat entzuten du, industrian lan egin izan du urte askoz, nire etxean betidanik kontsumitu izan da, eta hori niregan influentzia zuzena izan du. Nik beti pentsatzen dut edozerk inspira ahal zaituela. Jo que se, juten zea ogia erostera, eta igual norbaitek esaten du zeozer edo, jo que se, elkarrizketaren nutrize, ez dakit, edo zerk. Nik uste beda bat ireki dela, zuzen inflexio puntu handia Chill Mafia izan da. Betidanik egon izan da kriston estena Iruñan, baina haiek ireki dute edo kanpoko jendea guri begira jarri dute. Momentuz kriston mixtape bat, aterako dela uste martxoa apiri aldera, un proiektu dela hostia. Ez galdu, eta bueno, musutxo bat zuei eta gazteari. Gaztea.